Bueno, eta kamaran beste alde, Ane Ablanedo Larrion dugu, batek ez daki ongi nola aurkeztu, bueno, hasiera batean idazle bezala solastu behar gine, baina hor ikusi dut baita ere irakasle zarela, Nafarroko Unibertsitatean beste beste egona, baita ere UEun, bueno, hainbat tokitan, lanean aritua zara, momentu honetan non zaude dena den? Ba, Baionako fakultatean egiten dut lana eta Baionako kolegio batean, hango instituto batean. Beraz, bietan. Baionan. Orain Iruñan naiz, eh? Iruñan naiz orain. Baina normalean lan egiten dut Baionan, Lapurdin. Eta gero bezaletik eran behar baita ere, bezaunez gauzen artean, koronavirusak ere harrapatu zaitula. Berarekin ere harremana izan duzu. Bai, zerbait bai. Ustez, ziate testik egin, beraz ezin dut hola seguru esan harrapatu naueni koronavirusak edo gripeak, baina ematen du eta hala hartatzen ari zaizkit koronavirusa dela. Sintomak behintzat koronavirusarenak omen dira. Beraz, ongi, orain ongi naiz, baina ez dut ongi pasatu azken egun hauetan. Bueno, bai. Eta zer moduz izan da? Zaila, gogorra, erreixa izaitzu, zure kasuan? Sukar handia izan dut eta beraz sukar handiak bakizu ondo ez handia sortzen duela, orduan hori izan da nagusiki nire kasuan sintomarik nabarmenena hori izan da. Hasiera batean pentsatzen zuten berbada infekzio bat zela, baina ez gero erran zuten prozesu biriko bat zela eta beraz pentsatzekoa zela garai hauetan prozesu biriko bat da koronavirusa dela, baina testa ez diate oino egin. Beraz, oraindik ez dut jakiterik, hala ere bai gaizki. Lau bat egun ezin hobetik altxa. Gripe gogor batek kolpatu banindu bezala, baina pasada. Bueno, zorionez, eta koronavirusako, bueno, lana eta hori nola uztartzen da? Erresin zaizu baitere eramatea lana etxetik, egokitu behar izan zara? Bai, egokitu bai noski, ohitua bai gara klaseak zuzenean ematen eta beraz online egin behar hori, bai ikasle batzuekin helduenekin, hau da fakultatekoekin bai aritzen naiz bideokonferentziak eta egiten, baina kolegioko gaztetxoekin zailago da. Ez dituzu presentzialki ikusten, eta behintzat ez da hori izan ere modua, beste irakasle batzuk autu hori egin dute, baina nik gehiago da, ba, lanak bidali, zer moduz diren galdetu, eta bai egokitze lana, hala ere ez da ordezkatzen ahal internet bidez, benetan presentzialki egiten aldena hori garbi dago. Beraz, hor distantzia bat nabaritzen da, eta bo. Erresago da ikaslea nolabait ere motibatzea zuzeneko klaseetan? Noski, gainera klasean ikusten duzu ikaslea, ikusten duzu nola den, zer pasatzen zaion edo erraiten aldizu, baina hemen ez duzu berarekiko kontaktu zuzen-zuzenik, naiz eta telefonoz eta ere mintzatu nahi zen beraiekin tarteka, baina ez dituzu ikusten ezakizu zein egoeratan diren etxean, ezakizu norbait erituten edo ezakiz beraz distantzia hori ez da erresa salbatzen internet bitartez. Beraz, lanen bat jartzen zaie, noski erritmo bat har dezaten eta hori ere lagungarria delakoan. Pixka bat, hoxe, goizak pasada izaten nola zerbaitetan, baina gainerakoan, klaseak, berez, klaseak galduak dira. Ez da, inondik ere, konparatzen al, egiten ari garena, benetan klasean egiten denarekin. Hori garbi dago. Eta irakaskuntza, gusten du tartea honitz, demora honitz, idazten aritzeko? Ez gehiegi, kontua da, ni idazle ez dut nire burua ere ora idazletzat, gauza batzuk idatzi ditut, noski, eta horregatik pentsatzen dut idazle bezala aurkeztu nauzula, ba, gero ikastaroak ere ematen ditut, ezik eta libreaz, eta bar, eta noski, dena uztartzea zaila da egunak 24 horren baino ez dituelako, eta hala ere saiatzen gara denbora hartzen, eta zentzu horretan baliatzen ari naiz ere denboraldi hau, pixka bat eritasuna pasatu denetik, ba, pixka bat, hori, ba, arratsaldeak eta horretarako dedikatzeko. Normalean izaten ez duan denbora, baina orain tarte batzu behintzat hartzen ditut. Etxetik ezin atera eta ikastaroak ezin eman etxetik kanpo eta beraz etxean ikasteko eta bai. Sorkuntzarako tarte ona izan daiteke, horrelako konfinamentuak eta horrelako egoerak? Bai, azkenean, begira, idatzi nuen azken artikulan hori kontatzen nuen, nola idazten ohituak garenak edo irakurketan zaleak garenak, azkenean ohituak gaude bakartasunean ere egoten. Idazketa bakarka egiten den lan bat da eta isolamendua galde egiten duena. Beraz, alde horretatik, noski,
etxetik atera gabe egiten den gauza bat da, beraz, hau baliatzen alda, noski horretarako, ze etxetik atera alba genu ere, ba, idazleak behar du etxean egon idazten. Orduan, alde horretatik ez da inbeste aldatzen, noski sorkuntzarako alde horretatik ona da, ez baldin baduzu noski arazorik, noski sorkuntza, egin behar baldin baduzu egoera batean, non konfinamenduak ekarriko dituen ondorioen, zera, baiatu behar baldin badituzu, noski, kasu horretan, behar bada, sorkuntzan boztua izaten da, ez? Nere kasuan ez da hori, nire inguruan denak ongi dira, printzipioz dena bere tokian da, eta beraz, alde horretatik, psikologiko kiere ez naiz gaizki, eta egiten aldut. Abeste egoera batzuk egongo dira, non sorkuntza, behar bada, ez da etortzen. Ez? Pedagogian ere aditua, kontatu diguzu, orain gaztetxoentzat, une hauek, zailak, errexak, nola kudeatu beharko lukete? Hanik uste dut ez dela erresa inorentzat, noski, behar duzu heldutasun handia etxean bakarrik, etxean, etxetik atera gabe, etxean bakarrik egon ahal izateko. Gaztetxoen zaterez da erresa, berriro diot, lehenago ere erran dut, ez dakigu ze egoera duen horietariko bakoitzak etxean, norbait eri duten, norbaitek lana galdu duen, edo lagaltzeko zorian den, ez da garai erresa, guretzat ere ez den bezala. Han, iruditzen zait alde horretatik eskolak egin beharko lukela ahalegin bat, pixka bat eskolak usteko tokia biziari, eta eskolak egitekotan egin beharko luke lagundu, hau da, norbait aspertzen baldin bada etxean, eskaini beharko lituzke baliabideak ez daitezen aspertua inbeste, naiz eta asperdurak ere ekartzen alituen sormenerako aukerak eta bar, baina gehiago litzateke denbora bat non utzi beharko genieken ikasleei, gaztetxoei, etxean egoten, kozinatzen ikasten, etxeko garbiketa nola egiten den ikasten, ez dakit emozioak kudeatzen, famili giroa, pixka bat antolatzen, eta pixka bat horre, normalean eskolak uzten ez dituen gauza horietarako denbora eskaini beharko luke orain utzi denbora pixka bat gaztetxoei horretan aritzeko, eta ez hainbeste txeko lanak, eta iruditzen zait alde horretatik eskola batzutan ari direla buru belarri edukiak, eta ez, ez ezatela galdu, baina ez ezatela galdu zer, ez? Hain beharrezkoak ez gara eskolak, ez hain beharrezkoak ez gara institutuak, ba, hor daudenean, egingo dugu alduguna, baina ez gaudenean utzi ditzagun bizitzen, ez, pixka bat, eta bizitzak ematen duen irakasketa irakaspen hori jasotzen. Eta beraz, hori iruditzen zait. Iruditzen zait presio handia dutela, iristen zaidanagatik, ez da nire kasua nahiko lan gutxi igortzen diet, eta dena izan da dira pixka bat ba, diberdigarria, baina iristen zaizkidan hola feedbackengatik ba, ikasle batzuk nahiko estresatuta dabiltza, etxeko lanekin eta eskolako lanekin, eta hori iruditzen zait ez dela hor huts egiten ari garela. Garai bateko zu baztarrean izaten ziren ba, kontu kontariko ba, pertsonaiek berriro itzuliko dira, nola baitere honek emango du hortako tarte, hortako bide? Ba, polita litzateke, hain zuzen ere, pixka bat, hain aiztua dugun etxeko giro hori eta etxeko familiakoekiko harreman hori eta pixka bat, aldela behintzat hori berreskuratzeko aukera litzateke hau, adibidez, ez? Normalean gurasoak eta seme-alabak batzutan ez dira elkarrekin izaten, anizetan, eta kasurik onenetan orain horretarako aukera behintzat honek ematen du, beraz pixka bat egotea, elkarri kontatzea, nola gauden, zer dakigun, historio zarrak, argazkiak begiratu, lengoak, eta badira gauza asko egiten aldirenak etxean, garai batean egiten zirenak gehiago, orain ez hainbeste, eta honek aukera ematen du hortarako, baina? Horretarako irakasleak pixka bat egin behar dugu pixka tatzera eta egitekotan zerbait da horretan lagundu. Ez hainbeste, ez dakit euskara irakaslea naiz, ez naiz hasiko igortzen nor-nor kariketak edo ez dakit, edo perpauso edo adversatiboak. Ez duzu, da gehiago pixka bat nolari diren hau bizitzen, bai idatzen zatela zerbait, nahi bali madute, edo gutun bat idatzi lagunen bati, baina ez hori. Beraz, ja, adin puska bateko jendea, pentsatzen dut, garai bateko baitera, astezaindua ekarriko ditula gogora, non, bueno, etxean nahiko itxita edo hain gauz gutxi izaten ziren, errosario pilo bat ba, errezatzen ziren, eta horrelako gauzak, ez dezagun gehiegi begiratu. Bueno, erran behar, zapalkuntzatik askatasunera, hemen ere hala izango da, koronavirusen kontu honekin, edo ez du honek hortarako bide emanen, baizik eta agian, ba bueno, hor badaude teoriak, hornek gizartea askoz eta kontrolatuagoa aterako garela, egoera honetatik, zuk zer dio zu horreri buruz?
zapalkuntzatik askatasunera hor hitzaldi bat eman nuen noski zen horrekin eta bar ni batez ere hitz egiten nuen Euskal Herriari buruz noski Euskal Herri herri zapaldua eta askatasunera egin behar duen bidean ez zentzu horretan noski gu hemen bi estaturen baitan gaude eta bi estatu horiek ari dira kudeatzen krisi hau eta baliatzen ari dira baliatu dituzten bezala gainerako gerrak eta gainerako krisi handiak eta pixkat beldurra oinarrian duten krisi guztiak baliatu dituzte estatu zapaltzaile horiek euskaldunak asimilatzeko eta kasu honetan ere hala izango da eta hala izaten ari da, ez? Arte, lehenago aipatu duen artikulu horretan aipatzen nuen koronavirusa bilakatuko dutela noski ahal dutela behintzat kolonovirusa, noski hori beti eta hori ikusten ari gara, ez? Kontrolatuago egongo garela? Ba, seguru baietz. Baina lehenago ere bageunde, bageunden. Honek behar bada ematen du aukera, behar bada Euskal Herritarrak ohartzeko, ba, herri okupatua dela, eta pixkat orain aztoratu da gaude, ikusi ditugulako ejertzitokoak eta gure karriketan eta bar, baina nik hor esanenieke adibidez Iruñera etorri izan dira, azken egunetan, ez, garbiketak, ustezko garbiketak egitera eta bar, eta etorri dira Iruñera, ez dira etorri, hemen daude. Hemen daude, behin ere ez dira joan. Hemen aizuanen daude, eta horrez duzu, behar bada, garai honek laguntzen aldigu hori ikusten. Baina ikusten nola gure herri okupatu bat dela, okupaziopean bizi garela, eta zentzu horretan aukera bada guk ikusteko. Baina bon, gainerakoan, ba, kontrola beti egon da, orain behar bada nabarmenagoa, eta behar bada orain izango da onartuagoa, guk onartuagoa zen, noski, beldurraren aitzakipean nola bait, ba, dena gauza guztiei baimen emango diegu, ez? Kontrolatuta egoteko, geolokalizatuak egoteko, eta bar, baina, bueno, horrek ere badu ere zentzua, eta hori da, pentsatzen dudana. Eta harreman personaletan ere, aldaketa bat izango da, zure ustez, koronavirusa aintzin eta ondotik, honek nola baitere gehiago etxeterat eta bakargadera eta bakarrik ibiltzeara urruntzera bertzetik bultzatuko gaitu, edo zer iruditzen zaizu? Garbi dago, pixka bat mundu kolapso baten aurrean gaudela, eta zentzu horretan gauzak aldatuko direla, behintzat etorkizu nola hurbil-hurbilean, ez dut ikusten, itzulialko garenik ba, tabernetara, eta itzulialko garenik garai batean genuen sozializazio modu horretara, behintzat denbora batean, behintzat ala iruditzen zait, eta ala esaten ari dira agintariak, ez? Orduan, bo, alde horretatik, bai, bakardadea, edo, bo, gehiago izango da, behar bada sozializazio aukeratuagoa, alde horretatik hori positiboa izaten alda, ez? Konfinatuta gaudenetik, behar bada norbaitek egiten du hausnarketa zer duen benetan beharrezkoa, eta maila afektiboan ere, nor duen benetan gogoan, norrekin nahi duen harreman hori mantendu, ez? Alde horretatik, egin beharko dugu, ba, moldatu pixka gure ohiturak, gainera euskaldunak izan gara beti oso kanporantzkoak eta oso kuadrillak eta behar bada hori denbora batean ez da martxan izanen berriz eta beraz hori moldatu beharko da. Baina bestalde, behar bada honek ematen digu aukera pixka bat zaintzak duen garrantziaz eta benetan maite ditugun pertsona horien ba, zera, ongizateaz eta arduratzeko aukera ere ematen du. Behar bada bizigarrenean hola lasterka batean eta presaturik denak eta bar, ba, behar bada ez gara ohartzen ze garrantzitsua den ba, hori, jendearen ongi izatea, nor behar dugun benetan ongi bizitzeko, nola gomar duten ingurukoek, eta pixkat horretaz guztiaz ere hausnarketa egiteko aukera izaten alda hau. Ez pixka bat biak ikusten ditut. Aldatuko dela, desde logo urrengo urte betean behintzat, ez dut ikusten itzulialko garenik, ez kontzertuetara, ez tabernetara, ez parrandak egitera, hori dena moldatuko dela, seguru da, bai. Bueno, eta Ane Ablanedori, ze hausnarketa sortzen dio, ba, ikusteak edo jakiteak gero eta askoz eta kontrolatuagoak egongo garela, ba, mugikorren bidez edo teknologia berrien bidez. Beraz, gizarte berri horrek ze hausnarketa sortzen dizu? Ba, ez da erresa, egia da... Noski honek guztiak egiten alduela hausnarketa bat bide zera abiarazi pixka bat hori kontrolaren inguruan eta dena, baina baita ere batzuetan jendearen ardura zenbaterainokoa den, adibidez aurrekoan ikusi nuen programa batean nola diren Europan herri batzuk, non ipini dituzten behar bada baldintzak eta ez diren Espainiak jarri dituen bezain zorrotzak adibidez, ez uzten dute kalera ateratzea dela. Baina adibidez hor egiten zuten hausnarketa bat zenbateraino jendeak
olako kasuetan ez duen benetan ardurarik hartzen, ez? Eta azkenean da pixka bat betiko ambivalentzia hori. Hau da, ez dugu kontrolatuak izan nahi, ni lehena, ni askatasunaren maitale amorratua naiz, baina bestalde iruditzen zait behar dugula gure buruaren arduradun ere izan, eta batzuetan ez baldin badugu agintari bat esaten diguna zer ezin den egin, garbiki eta zorrozki, batzuetan gizarte bezala ez gara horren aurrean egokiko katzen, ez? Lan iruditzen zait hor behar dugula osnarketa bat egin zen zorretan, hala, norbaitek gu ez zanpatzeko nolabait edo ez gure askatasunak benetan defendatu alizateko behar dugu gure mugimenduen ardura ere geure gain hartu eta ez dakit gizarte bezala edo gizarte batzuk behintzat horretarako prest dauden, ez? Eta zein behar da hori osnarketa. Hala, nik ez dut nahi neri inork esan diezadan zer egin behar dudan, baina nik badakita diez ez duela etxetik atera behar. Behar bat da norbaite behar du, norbaitek esan diezaion, isun bat jartzen altzaiola, bestela aterako da, ez duzu betikoa da. Ez ardura eta askatasuna beti ardurarekin lotua dago, orduan iruditzen zaitu hor hausnarketa egin behar dela. Horretaz, kontrola, noski, maite, baina kontrolatua ez izateko, hasteko bo, herri zanpatu bezala, kontrolatuta hau dela hori garbi dago, aitortzen ez bada ere, baina esan dut, zanpatuak edo kontrolatuak ez izateko behar dugula lehenik eta behin geure buruaren ardura hartu. Gizarte heldu bat bezala, eta hori da beharra da ez da hien erresa, ez? Eskubide individualak, eskubide kolektiboak edo gizarte eskubideak, beraz hor badago borroka bat, edo zer ustez eluke behar, eskubide orokorrak edo eskubide kolektiboak batzutan gain ditu behar lukete eskubide individualak edo norberaren eskubideak. Nik ez dut gehiegi bereizten bat eta bestaren artean ze nire interes kolektiboak nire interes individualak ere badira. Ez dut ulertzen herria edo kolektiboa neure interesetatik aparte. Ez? Esaten zaigunean bezala eskubide sozialak eta individualak eta kontraesanean daudela eskubide nazionalekin. Ez zu nazio baten kide zara eta nazio horren partaide zaren neurrian eskubide nazionala dira zure eskubideak. Ez? Egingo nuke analisi bera, orduan ez nituzke kontraesanean jarriko, hain zuzen ere, sentitzen dut nire eskubide individualak bermatuak izateko, berdela, kolektibo baten barruan eta kolektibo horren ongizatearen arabera berritu dela ere nireak pixka bat ikusi, ez? Badakit kontrobertitua dela eta hor badaudela talka egiten duten zera batzuk, baina kasu honetan, ez dakit, egia da egiten aldela irakurketa bat, ba hori ez, eskubideen urraketataz, egia da hori badela, baina bestalde egia da ere bai eta naiz eta sartu gaitezken nork sortu duen virus hau eta zertarako eta bar, baina egia da hemen dagola eta niri etzait bururatzen eta berbat oso inosentea naiz. Beste modu bat egiteko, pixka bat egiten ari dena oro har, naiz ari gehiegi Espainia, Frantzia edo Alemania, osea oro har, ba konfinamendua etorri da, ba ezin dugulako elkarkutsatu eta bar eta etzait iruditzen alde horretatik, nik ez dut hala sentitzen behintzat, oso kontraesanean dagoenik hori, nik benetan beharko nukenarekin, ez? Iruditzen zait hor, baina noski delikatua da eta ikusi beharko da pixkat etorkizunean ere nola, ba, nola baliatzen duten, estatu handi horiek eta azkenean ba, herriak zapaltzeko eta pertsonan eskubideak zapaltzeko, ze seguro baliatuko dutela, baina printzipioz niri zait etortzen bulkada hori. Horretaz, bi, bai, bi herrialdetan bizi izan zara eta bueno, momentu honetan ere ezagutzen dituzu bi tokietako egoera. Nola ikusten ari zara, oro har hartuta, ora gizartea edo ze desberdintasun agian, ba iparraldetik hegoaldera edo erran dezagun Frantziatik ba estatu espainiarrara. Bo, hasteko, bo, lehenago ere esan dut, ez? Orain muga berriro, ez? Ematen zuen jadani mugarik ez zela, nik beti ikusi izan dut muga hori. Egia da, mugan ez nindutela lehenago gelditzen, ados, pasan inteke, errez asko, baina muga horrek suposatzen duena eta hor bi estatu daudela, eta bi estatuk menperatuta gauden herria garela, hori nik garbik ikusi dut, orain ikusten da muga, ez da batzuk asaldatu, herriro muga, ez, herriro muga, ez, muga beti egon da hor, orain polizia gaude eta nabarmenago gelditu da bi estatu direla eta bat. Hori alde batetik, beraz hori, ba, gero, diferentziak han, bueno, konfinamendua beste modu batean ezarri dute, Baionan nengoela, atera gintezken kalera, paseatzera pixka bat, inguruan, korrika egitera, kirola egitera, hori alde horretatik, bo, egia da, gero gizarte bezera ere, bakizu gizarte frantsesa eta zentzu horretan, era, Frantziak okupaturiko herrialdetan ere, Baionan adibidez, ba, jendea behar bada ez duela kalerako horren beste joera,
etxetiakoak dira edo ez etxe zuloagoak dira. Hori Europa mailan ez da ikusten den gauza bada, ez? Beraz, zentzu horretan behar bada ez daramatean gaizki etxean egotearena. Ohituak baitira batzutan etxean egiten nola lagunekiko zera afariak eta bar, eta bueno, egia da orain ezten direla lagunekiko afariak egin, baina hori nabari du behar bada alde hori, ez? Ez arratsaldeko 8etan ez zen hainbeste nabaritzen konfinamendu egun bat, edo konfinamendurik gabeko egun baten artean diferentziarik etzen gile ikusten, ez? Jende guztia egoten derako bere etxean, ez? Iruñan hori nabarmenagoa da. Ikusten dituzu karrikak utxik, hemen, eta esatu zuzea raro. Tan, ez da hain nabarmena hori, ez? Alde horretatik, bai diferentzia hori geroan, hori uzten dutela, hemen ez dutela uzten, baina han, somatzen ari dira, eta gainera esaten ari dira, naiz eta iparraldea ez den bereziki kolpatua, Frantzian jende anitz hiltzen ari da eta bar, baina Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian ez da kasu gehiegirik, baina ikusten ari dira Frantzian nola utzi duten jendea gehiegi ateratzen, eta horrein berriro ari dira mugak jartzen, ez? Adiez Parisen eta debekatu dute korrika egitera ateratzea eta hori dena jendea gehiegi ari zelako hori baliatzen aitzaki bezala. Orduan, bueno, ba, pixkat analisi hori egiten dut. Bueno, erran behar, hemen ja tradizio bat bihurtzen ari dela, edo ohitura bat bihurtzen ari da, arratsaldeko 8etan, ba hor leihoterat, kalarietara edo balkoietara atera, eta hor, ba, bueno, nolabaiteko erran daiteke, ba, elkartze bat izatea, ez, auzotan, hainbat auzotan, herritan, etxe inguruan daudenak, horian ere gertatzen da, edo ez dago horrelako iturarik. Bai, egia esan niri ez ateratzen gehiegi hor parte hartzea eta ez galdetu hola gehiegi zergatik, baina estetiko kietzait ezagin nola esplikatu. Nik eskerrona adierazten aldut modu askotara eta bar eta baina eta balkoira ateratzen naiz eta bizi lagunak ikusten ditut noski eta hitz egiten aldut momenturen batean, baina ez bereziki arratsaldeko 8etan, ez? Iruditzen zait hori pixka batzuetan pose bat dela eta gero nori egiten zaion txalo nori ez eta hor sartzen gara eta bai da oso konplexu batean, tan erietzait gehiegi ateratzen hor parte hartzea, ez? Baina berriro diot ez galdetu zergatik, ez da kontra nagoenik ere, baina hala ere hemen Iruñan entzuten ditut, eta Baionan ere bai, baina Baionan, behintzat Baionan dian, nibizi nahi zentokian, ez zen gehiegi entzuten. Baina egia da, 8etan bazela, konbokatua, hemen bezala, txalo egitea, sanitarioi, eta barez. Kontua da, betikoa da, hemen ere egiten da txarro, baina batzutan poliziei ere bai, eta gulezo zo, orduan hor saltzen gara, betikoa da, ez? Nor sentitzen dugun ari zaigula zaintzen, norez, eta hor, ba, pixkat, olako gauza kontrobertituetan, eta bilakatzen direnean hain, jende guztiak egiten duela, niri susmagarri egiten zaitu, gulezo zo. Iruditzen zait oso light dela hori, oso erresa, erreskerian eroria, eta hor, ze gustatzen, estetikoki zait hori gustatzen, eta ez dut horregatik hor parte hartzen, baina han ere, konbokatzen da, eta nire inguruan behintzaten zuen jende asko parte hartzen, baina uste dut, Baiona mailan, behar bat beste auzo batzuetan, jendeak parte hartzen duela baita ere, bai. Bueno, garbitzaileak ere txalotu beharko ditugu, erramen, kazerola da, edo horrelako erran daiteke protesta motak ere ematen dire, iparralden, eman dira? Nuski, ni Baionatik torri nintzen Iruñera, ba, konfinamendua hasi eta handik 10 egunera edo, ze ama delikatu samarra dut eta nahi nuen bazpa ere, ba, behar bat aukerera ingo zuelako edo hurbil izan eta arazorik gabe pasatu eta bar, oran, hasierako egunei buruz mintzatzen da naiz, ez dutan ikusi, ez dut ikusi, baina behar badak gero egin dute zerbait. Ikusi nuena lehen 10 egun horietan izan zen hori 8etako itzordu hori, eta gainerakoan ez dute behar badak ingo dute, baina han ere ez dakit ejertzitoa joan den edo ez dakit motiborik izango duten hori kazeroladak egiteko, hemen bezala, baina ez dakit egiten duten, egiozak. Hemen bai, izan dira. Beraz, gaixotasunak, non harrapatu dizu azkenean? Baionan ala Iruñean? Iruñean, bai. Iruñean. Justu iritsi berritan handi bi egunetara edo, hasi nintzen hola gaixotzen eta bai hemen, Iruñean. Denaren etxetik, nola baitere gainditu ahal izan duzu, etxean bertan zure gaixotasuna? Bai, egun batez jo behar izan duen medikoaren gana, nahi zutelako pixkat nire biriketan nola zeuden ikusi, bazpa ere. Baina ez etxetik egunero deitzen hau medikuak eta galdezia ignorana nahi zen. Eta, bai, pentsatzen dut hemendik egun batzutara alta edo emanen didala. Ongi nahi zelako, ja, honezkero.
Orduan horrekera nahi du ja immunizatuta gelditu zarela gaixotasun horrendako. Ez dakit koronavirusa izan den, hasteko beharko diate hori konfirmatu, eta ez dakit behin pasata horrekin immunitatea lortzen den. Horren bakizu horrekin ere zalantza badela. Esaten dute behar bada irutan hartu behar dela immunizatua izateko. Beraz, virus berria denez, esango nuke nahiko galdua daudela momentuz. Gauza, hola, benetan frogatuak esateko, baina gaur justuk irratian hori entzun dut. Bazirela eztabaida, hola, zientzilarien artean, errateko noiz hartzen duen benetan pertsona batek immunitatea. Noski, koronavirusa baldin badan ikpasatu dana, pixka bat immunizatua izanen naiz, eta alde horretatik pozik. Ni nahi dut izan dadin koronavirusa, eh? Behin hain gaizki pasatu dala, baizu, izan dadila hori behintzat ez, baina ez dakit. Hori dena erranen didate edo. Eta zer egingo du Ane Ablanedok koronavirusako konfinamentu hau akitzen den biramunean? Ba, uste dut gurasoak ikustera joan, lagun batzuk ikusi, gauza xumeak, normalean ez naiz oso gauza bereziak egitekoa, beraz, hau bukatuko denean, nahiko etxezulo naiz ere bai, horregatik ere ez naiz gehiegi somatzen ari aldea, eta ez naiz biziki kirolaria, edo ezagit, esateko, boa, ez idut kalera atera, ez idut kirolik egin. Beraz, egin godana izango da, ba, hori jende, normalean ikusten ez dituen jende maiteak ikusi. Besarkatu, ezakit besarkatu alko ditudan, momentuz, ez, hori ere behar bada debekatua izango da, debekatua edo, baina bai, gurasoak ikusi eta hola lagun kutxun batzuk ikusi, besterik ez, eta pasioren bat eman nola mendialdean. Eta atzera begiratu eta zenbat lerro idatzi izango ditu etenaldi honetan? Ba ez pentsa, hasieran, hasierako egunak zirelako eta bernobelako moldatu zera, eskolako klaseak eta barra nituelako moldatu. Gero eritu nintzen eta orain ari naiz errekuperatzen pixka bat, eta ja orain hasi naiz, eta artikulo batzuk edo idatziko ditut, ez gehiegi ere, eh? Asmoak banituen, badut asmoa liburu bat ola, badut proiektu bezala hor, eta pentsatzen duen, konfinamenduan, antzinatuko dut, pila bat, eta behar bada ez hainbeste. Hori beti pasatzen da, ez? Beste ritmo bat ere hartzen duzu etxean, eta etzara behar bada lehenago bezain eman korra, beraz, lo gehiago ere egiten da, beraz, bueno, artikulo batzuk seguru baietz, eta behar da proiektuan hain zinamendu gora kipiak. Ederki, ikusiko. Ba, mil esker, Ane, gurekin izateagatik, bara zure hausnezketak egiteagatik konfinamentuaren inguruan, segi bizkor, lehenbailen errekuperatu eta beste bat arte. Bai, horren arte, mil esker zuei, izan ongi. Thank you.